Bueno, arrateko etapa, ze asmotan zeate, pentsatzeti esaldia eta arrapatu, aldala, baina bueno, ze asmo gaurko? Bueno, guretzako bintzata lehenengo elburu bida, ez? Esaldia arrapatu, esaldian egon, albalin bada bintzatu Omar Fraile edo Ferrari bezalako korredorekin baldin badago be, ze, bueno, metabolantetan, tarteko nubetan, hor paso batera hiru puntura daude, eta eskapada arrapatu eta han pasazkeo, ba, bueno, tarteko nubetako maiota rekuperatzeko edo irabazteko posibilidadekin, eta gau pixkat lehen urteko sensazioak garrapatu ez, eta berre, amez, ja badirudi ja ongi dagola, korredoriak hobeto daude, eta bi etapa gelitzen dira, eta bueno, bi etapa hauetan dena topera eman, eta ega lehen urteko sensazioak hartzen berriz, elburu ez berriz, berriz garrapatzen ditugun. Ja, ametsak behi gitxitare ingo luke gaurko etapa bukara bintzat, atzo ja gogotxu zeon, gaur zehoz egin nahiko, ez? Bai, justu xamara gitzitzen ez, gaixo ondua aurreko asteen, eta bueno, aurreko etapa